Eta gaurko azken puntua prestatzen hasten ari edo ari garen bitartean, mientras empezamos a preparar el último punto de hoy, voy a adelantaros que el tema es los nuevos hablantes jóvenes de lenguas minoritarias, cómo convertirlos en hablantes activos. Aipatu da hasieratik beretik Desde el principio se ha comentado que la educación es Iraganbide horretan zer beste egin daitekeen. Y, Hari mutur nagusiak aipatu dira jadanik arratsaldean zehar bereziki, baina horietan sakontzea da ondoren egingo duguna. Eta horretarako Belen Uranga deitu nahi dut. Para ello quisiera llamar a Belén Uranga. Berak soziolinguistikako klasterretik berak zuzenduko du ondoko mahaia, ondoko mahai ingurua. Belen, nahi baldin baduzu, aurkezpena egiten hastea denbora gehiegi ere gal ez dezagun, izan ere, zorrotz ibiliko gara erlojuarekin. Como decimos, vamos a ser estrictos con el tiempo. Entzuten da? Bai. Bueno, arratsalde on eta eskerrik asko hemen Buenas tardes, muchas gracias por estar aquí, pasando esta larga jornada con nosotros. Tenemos la intención de ofreceros una sesión interesante. Sin embargo, el título de esta mesa redonda es Los nuevos hablantes jóvenes de lenguas minoritarias. Hablaremos de nuevos hablantes jóvenes en concreto y tenemos un objetivo concreto para esta mesa redonda. Veremos si lo conseguimos entre los cuatro. Y es precisamente hablar sobre la activación de estos nuevos hablantes jóvenes, llegar a nuevas ideas para la activación. Tenemos aquí a personas que representan a tres comunidades diferentes de Cataluña, Joan Pujolar, de Euskal Herria tenemos a Hestia Amorrortu y desde Gales, Enlli M. Thomas. Oso gai korapilatsua. Se trata de un tema complejo que a la vez resulta muy interesante, y es que tiene que ver precisamente con un tema que es vital en la revitalización de la lengua. Baina hiztun berrien gaiak izugarrizko El tema de los nuevos hablantes es un tema que tiene mucha importancia en Euskal Herria, por supuesto, pero también en otras comunidades europeas. Hace tiempo que venimos diciendo que la comunidad de hablantes euskaldunes y otras comunidades se están transformando. Aquí tenemos muchos hablantes también en las tres comunidades que representan, quienes están aquí conmigo en esta mesa redonda. Y tenemos un reto compartido, que es precisamente el de los nuevos hablantes. Queremos que haya nuevos hablantes, los está habiendo, y la inquietud que compartimos, el deseo que compartimos, es el de tener nuevos hablantes activos. Por lo tanto, vamos a hablar sobre la activación del uso de la lengua y vamos a hablar sobre todo sobre dos cuestiones. En primer lugar, sobre los elementos que favorecen el uso de una lengua y, en segundo lugar, sobre los elementos que impiden el uso de la lengua. Y quizás me he extendido demasiado, ya me perdonaréis. Tendremos en primer lugar a Joan Pujolar, es catalán, licenciado en Filología Anglo-Germánica y en Filología Catalana por la Universidad Autónoma de Barcelona, es máster en Estudios Lingüísticos y doctor por la Universidad de Lancaster. Él es profesor asociado y actual director del programa de doctorado sobre la Sociedad de la Información y el Conocimiento de la Universidad Oberta de Cataluña. Es director del grupo de investigación sobre lenguaje, cultura e identidad en el mundo global. También es presidente de la Sociedad Catalana de Sociolingüística y ha investigado en torno a diferentes temas. Se centra sobre todo en cómo se moviliza el uso lingüístico en la construcción de identidades y sus implicaciones. Sin más dilación, le voy a dar la palabra. Gracias por invitarme a un En fin, una iniciativa tan interesante que, aparte de ir presentando resultados, como hacemos los académicos, intentamos llegar a algunas conclusiones o algunas iniciativas. Yo hoy básicamente voy a intentar hablar solo centralmente del concepto de muda lingüística, que es el concepto que hemos estado trabajando en Cataluña y en otros contextos con algunos colegas también de aquí, a los cuales les va a sonar ya muy familiar alguna de las cosas que explicaré. Pero básicamente la pregunta es esta de que cómo ocurre que gente que puede tener una lengua familiar, una primera lengua familiar, como decía el compañero antes, en un momento dado también puede socializarse con otra. De hecho, en las políticas lingüísticas que llevamos hace años, esta es una pregunta que como mínimo no nos la habíamos hecho de esta manera. Dábamos por sentado que, bueno, pues la enseñamos en la escuela y si la enseñamos en la escuela por una especie de osmosis, la gente ya acabará hablando la lengua que nosotros queremos. Nosotros, luego, la experiencia ha sido también bastante compartida en muchos de estos contextos, pues constatamos de que la gente las lenguas sí, las aprende, pero los patrones de uso suelen ser más conservadores y las lenguas propias o minoritarias no han avanzado tanto como deseábamos. Entonces, este estudio concreto proviene básicamente del hecho de que un día se nos ocurrió sencillamente preguntar a la gente. Teníamos una muestra de personas a quien hacer entrevistas. Básicamente son personas, la mayoría de unos 20, 30 y pocos años, la mayoría de las cuales habían hecho toda su vida educativa ya en el sistema catalán a partir del principio de los 80, y les preguntamos, a los que hablaban castellano originalmente en familia, cómo es o en qué momentos empezaron a socializar el uso del catalán, porque lo que es aprender catalán o utilizarlo en la escuela como lengua para hacer las actividades escolares, para aprender, para hacer los exámenes, esto muchos lo hacen, la gran mayoría lo hacen, pero no es tan normal que adopten la lengua para la comunicación habitual. Y descubrimos que básicamente, se deben dar unas circunstancias, unos momentos en la vida de la gente en que se producen unos cambios, la gente reorganiza un poco la manera de comunicarse. Y estas circunstancias tienen que darse, no se dan con todo el mundo, y es esto lo que llamamos mudas, los momentos en que se produce este cambio lingüístico. En nuestro caso ahora estamos hablando del momento concreto en que una persona que utilizaba solo el castellano como lengua de comunicación adopta también el uso del catalán como lengua de comunicación, no necesariamente de forma exclusiva, pero la cosa quiere decir que en unos contextos sociales, en unas relaciones sociales, en unos espacios, etcétera, introduce el catalán y entonces funciona en catalán de una manera también más o menos consistente, porque esto también es que las lenguas no se utilizan al tuntún, ¿no? Como se dice aquí. La gente adopta como unos patrones de uso y suele buscar una coherencia, pues lo hablo con esta gente, lo hablo en estas actividades, en estos espacios, etcétera, etcétera. Y eso es lo que llamamos mudas lingüísticas, lo llamamos momentos de transformación de las prácticas lingüísticas que comportan nuevas formas de presentarse socialmente, porque para mucha gente es un momento, es una decisión bastante importante de lanzarse, dicen en Cataluña, lanzarse a hablar catalán, ¿no? No presuponemos que representan unos grandes cambios en ideologías políticas, en adscripciones ideológicas, etcétera, etcétera. La gente decide hablar catalán y punto, y luego, también se puede hablar de otras cosas, pero una cosa no lleva automáticamente a la otra. Y básicamente lo encontramos, bueno, lo consideramos como una de las maneras en que la gente reorganiza su es una reorganización del repertorio lingüístico de la gente. Aquí un poco para contextualizar, Ahora, aquí, ya que estoy hablando solo de la población del Principado de Cataluña, más que nada porque, bueno, si cojo muchas otras áreas de los países catalanes, como hay tantas diferencias, entonces se tiene que matizar y se alarga mucho la presentación, ¿eh? Pero los datos ya un poco antiguos de la encuesta de usos lingüísticos del 2003, que utilizo estas porque las tratamos de una manera especial para tener una información que no hemos podido renovar, pero nos salen un 36,8% de gente que tiene el catalán como lengua inicial, el 55% que tiene el castellano y el 8% declaraba las dos lenguas. Pero también era una encuesta en que se preguntaba, y aquí está también el dato, de la gente de la lengua que utilizaba habitualmente, incluso se les preguntaba el porcentaje. Bueno, si utilizas el catalán, el castellano, el catalán, con qué porcentaje más o menos, que es una información de detalle que puede ser muy subjetiva, pero también es interesante en muchos puntos, como por ejemplo, pues, que de hecho nos damos cuenta que de la gente que utiliza el catalán como lengua habitual de comunicación, aunque no sea la lengua mayoritaria, el 40% no lo tiene como lengua materna. Entonces aquí se puede dar el argumento de los hablantes de catalán, digamos, los nativos son solo el 60% y los hablantes no nativos el 40%. Y de aquí, digamos, la importancia del tema de los nuevos hablantes también en Cataluña. Eta hor ikusten dugu nabarmen geratzen dela hiztun berrien garrantzia Katalunian. Me lo miro cada tanto, cada 10 años o algo así, porque a veces me da miedo de Eta ni batzuetan ez naiz ausartzen datuak hedatzen, datu egonkorrak ematea gustatzen zaidalako. Hay como un 17% de nacidos fuera del Estado español y un Kataluniako biztanleen ehuneko 35 ez da Katalunian jaiotakoa. En el Estado español fuera de Cataluña. Se podría eliminar gente del País Valencià o de las Baleares, etcétera, pero tampoco son muchos. Para que nos hagamos una Ez ditut ere bereiziko Valentziako edo Balearetako biztanleak. De la mayor población Xehetasunetan ez sartzeko, baina, de todos los países del G8 tiene un badakigu 20%, Katalunian que es verdad que es mucho, G8an, pero Cataluña etorkin tiene un maila 35. handienetarikoa dugula esaten dugula, baina ehuneko 20 ingurukoa da. Hori guztia kontuan izan behar dugu. Es unos niveles de movilidad que son bastante Kontuan izan behar dugu. En comparación con la mayoría de otros casos. Gure mugikortasun datuak nahiko bereziak direla. Beraz, No sigo el tiempo, pero cuando falten 5 minutos, me Elkarrizketa hauetan, Básicamente encontramos estos momentos de muda y esto sí que, bueno, es un poco aldaketa el tipo de información que igual es más, que se tendría que ver cómo funcionan en cada contexto. Y de hecho nosotros ahora estamos haciendo investigación para diversificar un poco y también coger gente que ha venido a Cataluña como adultos, etcétera, pues para tener una idea más diversa. Pero básicamente, a medida que íbamos entrevistando gente, llegó un momento en que ya no nos explicaba nada nuevo. Jendeak esaten ziguna zen betikoa. O en el momento en que entraban Muda en la edo aldaketa horiek gertatzen ziren lehen hezkuntzan, ikastetxean hasten zirenean, etxean gaztelaniaz hitz egiten zutelako edo eskolan katalanez hitz egiten zutelako, eta orduan hasten ziren katalanez hitz egiten, eta sozialki ere erabiltzen zuten katalana nagusi zen eremuetan. Otro momento era cuando pasaban de primaria al instituto, que a veces cambian de centro y cambia la gente con que conoces. Y voy a hablar un poco, con un poco Beste más de momentu bat izaten zen, lehen hezkuntzatik institutura pasatzean. Iba a la universidad, podían haber sido como funcionalmente joaterakoan ere, aldaketak gertatzen ziren, gerta zitekeen, lehen hezkuntzan, bigarren mailako hezkuntzan ere bakarrak izatea, baina unibertsitatean katalanez hitz egiten zuten giro batean egotea, eta horrexegatik katalanez hitz egiten hastea. Otro momento muy eta importante beste que era une garrantzitsu bat zen ere, lan merkatura sartzea. Y eso puede que también sea una característica específica en comparación con otros contextos. El catalán tiene una Katalunian agian badugu berezitasun bat, yo creo que no dominante, pero bastante, Katalunian, de bastante fuerza en el nahiko indartsua, ez nagusi, baina bai dela nahiko indartsua katalana lan merkatuan. Eta espero da jendea bi hizkuntzak hitz egitea, eta nahiz eta jendeak nolabaiteko erresistentziarik izan katalana hitz egiteko, edo ez baziren ausartu ordura arte katalanez hitz egiteko, lanera heltzean berehala hasten ziren. Y a veces luego hay otras circunstancias, cuando se crea una nueva familia, se conoce, se tiene una nueva pareja, familia berri bat ere sortzean, batzuk aldatzen Y también había un momento ohiturak. bastante interesante que era con los Eta bazen beste une garrantzitsu bat eta zen guraso la mayoría de opciones lingüísticas, la gente las toma con gente que ya tiene una historia, pero la historia de los Normalean, aldaketa linguistikoak gertatzen dira norberaren istorioan, aldaketa gertatzen direnean, batzuk erabakitzen zuten adibidez seme-alabak izatean, katalanez hitz egitea haiei. Bien, y aquí voy a explicar pues unas cuantas experiencias concretas para que nos hagamos un poco a la idea de lo que representa lo que representan estas mudas y cómo la gente ordezkatzen edo zer irudikatzen duten aldaketa hauek, zer nolako esperientziak dituen jendeak. Yo, por ejemplo, en el instituto, cuando empiezas a relacionarte con gente, mucha gente te habla catalán y hay personas que cambian, porque aquí hay un poco el problema de que cuando los catalanohablantes detectan que la persona tiene dificultades, pues se pasan al castellano. Hasten dira, zailtasunak antzematen baituzte Euskal Herrian, pentsatzen dut ere horrela izango dela baten batek euskaraz hitz egitean zailtasunak dituela antzematen duzuenean. Para pedirles que no cambiasen, eta orduan nik eskatu nien mesedez ez aldatzeko, nik gehiago praktikatu nahi nuela katalana, eta lehenengo aste eta gero denbora guztian hitz egiten zizuten katalanez, beraz askok baliatu egin dute ingurune aldaketa hori, jende berri ezagutze une hori. Empezar algunas de tus relaciones y esas relaciones las puedes establecer en catalán. Eta orduan hasten ziren, erresistentzia horiek tu ambición de hablar catalán puede no ser creíble para todo el mundo y eso tenemos que Eta batzuetan gerta daiteke denek ez sinestea. Y esto es otro ejemplo igual, pero de una persona que cuando se va a la universidad, una persona que vive en Benetan katalana hitz egin nahi duzula, adibidez, Gironako norbait Bartzelonara joaten denean ikastera, inork ez du ezagutzen, han, eta hori aitzakiatzat erabiltzen dute. Se fue a vivir con una gente que ya conocía, pero que había conocido en un entorno fuera de Girona. Y con eso sí había hablado aitzakiatzat erabiltzen dute katalana hitz egiten hasteko adibidez. Nahiz eta Gironan ez hitz egin katalana, nahiz eta Gironan denek mucho más fácil. Y estabas en un entorno en que nadie te conoce, aldaketa horiek eta nadie me conoce, que nadie puede decidir cuál es mi lengua o vehicular y cuál no es, y empiezo a hablar en catalán y ya está. Y cuando vuelvo a Girona ya estoy acostumbrado. Eta horrela, Bartzelonara aquí una, joatean, pues, adibidez, ohitutzen ziren katalana un hitz poco que egitera, gero, ilustra el problema Gironara itzultzen zirenean, dagoeneko ohituta zeuden katalanez hitz del lugar de egiten. trabajo, ¿no? Digo, ya, pero te imagínate que estás haciendo aquí era un grupo, eso era un grupo de adolescentes de 16 años o 17, que la mayoría eran del perfil de que se niegan a hablar catalán en clase. Y incluso, bueno, maestro de catalán, y todo eso. Entonces estaban discutiendo. Dice, ya, pero te imagínate que estás haciendo esto de administrativa y te coge en el ayuntamiento. Dice, en el ayuntamiento, por decirte algo, te viene una persona mayor o quien sea, tía, digo, hablando catalán, tú no le vas a contestar en castellano. Digamos, es un poco para ilustrar cuál es el sentido común, porque en otro contexto, pues, en castellano ya está, pero en Cataluña, digamos, la gente se siente como un poco obligada en este entorno, y aunque se puede negar a hablarle catalán al maestro, cuando está en el lugar de trabajo y cree que en aquella situación se supone que debe hablar catalán, digamos, su planteamiento de resistencia no funciona de la misma manera. Y luego, bueno, tenías unos dos o tres comentarios también, porque, bueno, lo he tratado todo como una cosa de iniciativa individual, pero hemos de tener conscientes que hay también unas estructuras que funcionan de una manera que aún tenemos que entender, por ejemplo, las diferencias de clase. Y este me decía, bueno, también un castellano hablante de origen, y dice, hombre, en Sabadell está muy claro que hay mucha diferencia entre la gente de barrios de la periferia que somos nosotros, y la gente del centro de la ciudad, que es más catalana, catalana. Después, los barrios han surgido subgrupos que son los que han estudiado y los que no han estudiado. La diferencia yo creo que es esta: la gente que ha estudiado a lo mejor utiliza el catalán, la gente que no ha estudiado no utiliza Nik ikasi ez dugunak, ikasi ez dutenek ez dute katalana hitz egiten, ni unibertsitatean hasi nintzen katalanez hitz egiten. Y luego, cómo la gente gestiona eta gero dago nola kudeatzen duen jendeak elebiduntasun hori, inguru elebidun hori. Eta hemen badago anekdota bat bereziki gustatzen zaidana. Eta horren arabera batzuekin katalanez, batzuekin erderaz hitz egiten zuten. Adibidez, adiskide batzuekin gaztelaniaz hitz egiten dut, eta haiekin ez dut behar bada katalanarekiko duten jarrera partekatzen, beraz bi mundu desberdinetan sentitzen naiz. Ematen dut ez bizitza paralela ditudala, zoritxarra dago da, baina batzuetan badira, bueno, txorrada bada, baina badira pertsona batzuk bere adiskide guztiak elkartu eta festa batean, eta bueno, niri asko kostatuko litzaidake hori egitea. Bueno, esto es una una manera, hau da modu bat. Bai. No puedo volver atrás. Ai, nola egingo dut atzera? Ah, sí, aquí. Ah, bai, holaxe. Bueno, es una manera que he intentado entenderlo nik modu honetan ulertu nahi izan dut. Y no lo van a entender un poco, pero para ver que además, ulertuko bueno, den, baina hay hemen ikusten diferentes variables, si estás en una aldagai zona muy desberdinak daudela, oso zona katalanoan baldin bazaude, hainbeste katalanez hitz egiten den beste hainbeste baldin bazaude, hau da, batzuetan kapital simbolikoa metatzen da, batzuk gehiago metatzen dute, beste batzuk gutxiago, emakume eta gizonen kontua, genero kontuan, hemen beheko kuadrante honetan, emakumeak bakarrik bigarren mailako ikasketak dituztenak, bakarrik gutxi jartzen dira beste talde batzuetan. Beraz, oraindik ere hemen ulertu beharra ditugu, nola tartekatzen diren genero, klase harremanak. Eta azken gogoeta praktikoagoak, nik proposatu nahi nuen que implican reorganizar el repertorio lingüístico asociados con cambios que en la vida de los espacios de la vida, de los espacios geográficos, humanos y bizitza geografiko, sozialetan dauden aldaketak. Aldaketa gehienak nahiko aurresangarriak dira. Hau da, aurre esan daiteke, bueno, pertsona honek aldaketa honi izango du, baina gertatzen da puntu konkretu batzuetan gertatzen da. Beraz, hemen badugu jakintza bat o ezagutza bat konkretua izan daitekeena. Estudiar las mudas, aldaketak aztertzea, ikastea ere dakar, ba, normalean nola hitz egiten dugun hizkuntzari buruz, askotan nortasun kulturalarekin lotzen da, baina aldaketak edo mudak aztertzeko ikusi behar da ze harreman duen jendearen esperientziarekin. Y eso, bueno, que las mudas tampoco son cosas universales, son diversas, ez dira unibertsalak, era askotakoak dira, modu askotan gertatzen dira, gai desberdinak dituzte, testuinguru desberdinetan gertatzen dira, eta, bueno, Katalunia Galizia, Euskal Herria, eta testuinguru bakoitzean aztertu behar da nola funtzionatzen duen. También aquí tengo la impresión de que para ematen du tratar el tema de las mudas no se puede hacer gaia lantzeko digamos, un top-down, ez dela egin behar top-down bat egin behar, goitik behera egiten den politika bat, baizik eta praktika gunea oso lotuta dago testuinguruarekin, eta pide la participación eskatu egiten du los, digamos, con de grassroots, como se dice? Grassrooten de base, ¿no? De movimientos de base. Oinarrizko mugimenduen, y de movimientos sociales. oineko mugimenduena. Los gobiernos pueden dirigir recursos o facilitar cosas, pero yo no creo que se pueda, eskain ditzakete, baina nik ez dut uste aldaketa horiek planifikatu daitezkeenik. Nik uste dut gizarte eragileekin lan egin behar dela gai hauen inguruan. Eremu egokia dirudi boluntarioek lan egiteko, idealmente podría implicar actores sociales y grupos que no aktore sozialak eta taldeak erakar litzakete, agenda politikoak edo programa politikoak ez dituztenak, baina zeharkakoak direnak, ba, lanean eta beste talde batzuetan. Eta niregatik bukatu dut, eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Joan. Seguru gabe, gai honetaz pixka bat gerotxoago hitz egingo dugula berriro. Eskerrik asko, Joan. Ondoren, Eli Thomasek parte hartuko du. Eli hezkuntza irakaslea da Bangorreko Unibertsitatean. Besteak beste, elebitasunaz jabetzari buruzko psikolinguistika ikerketak egin ditu. Batez ere, haurrek hizkuntza gutxituetan interakzio baldintzetan egitura konplexuak eskuratzeari buruzkoak. Bai eta hizkuntza transmititzeko, eskuratzeko eta erabiltzeko hezkuntza planteamenduei buruzko ikerketak ere egin ditu Elinek. Psikologia eskolan doktoratu ondorengo irakasle eta irakasle elkartu gisa jardun eta gero, hezkuntza eskolan sartu zen 2007an. Ordudanik finantzatutako hainbat ikerketa proiekturen buru izan da. Esaterako, haurrek galesa nola erabiltzen duten gizartean, guri gaur interesatzen zaigun besteak beste gaia, bai ikasgelan eta bai ikasgelatik kanpo ikertu du. Ikerketa honen berri izaterakoan, parentesia egiten utziko didazue, ikerketa honen berri izan genuenean, gurean izan dugun ikerketa ezagun bat, burura etorri zitzaigun, Arrue ikerketa, oso ezaguna hemen aurkeztu izan genuena, baina baditu antzekotasunak bai prozeduran eta baita emaitzetan ere, parentesia itxi, barkatu. Horrez gain hainbat liburutako kapitulu eta ikerketa artikulu, eta artikuluak idatzi ditu, bakarrik eta edo elkarlanean ere bai. Besterik gabe, luzatu gabe, zurea da hitza. Welcome here. Diolch yn fawr. So as it's clear from my title and the introduction, I think I'll be talking about the Welsh Eskerrik asko. Galeseko testuinguruaz hitz egingo dut orain. Aurkikuntza giltzarrietako bat dago literaturan, eta hori da ze denbora mordoa pasatzen duen haur batek entzuten, eta zenbat denbora ematen duen haur batek hitz egiten, arrakasta maila jakin batean, hizkuntza forma batzuk erabiliz, eta hori frogatzen da bai ele bakarretan eta elebidunetan, baina hainbat testuingurutan denbora gehiago beharko du haur batek esposizio beharrezkoa izan eta horrela abstraitu ahal izateko eta azkenean entzuten ari diren egiturak errepikatzeko eta horrela gramatika garatzeko. Beste batzuk denbora gehiago beharko dute terminologia edo hiztegia garatzea gero hizkuntza erabiliko duen lekuetan erabiltzeko. Beti ere espezifizitate bat izango duelako erabilera hori testuinguru elebidunetan. Horrek garama eskuratze indize motelagoak daude elebidunetan elebakarretan baino, batez ere alderdi morfosintaxikoez hitz egiten dugunean, eta hau guztiz normala eta naturala da. Eta identifikatu egin da elebidunen testuinguru guztietan, baita elebakarretan ere. Baina kezkatu egiten du jende asko gai honek, eta baita ere hiztun berriak espero ditugunak sartuko direla eta hasiko direla hizkuntza erabiltzen. Beraz horrek jarrera negatiboetara eraman gaitzake kasu batzuetan. Esate baterako, grafiko honetan ikus dezakegu ze erantzun ematen dituzten lau eskualde desberdinetako haurrek ingelesari buruz duten jarreran, baita ere galesari buruz duten jarreran. Eta ikus dezakezue eskualde bakoitzean haurrak jarrera askoz positiboagoa zutela ingelesarekiko galesarekiko baino. Eta patroi hauek baita ere eragina izan dezakete haur horiek duten autoestimuan. Horri buruz hitz egin dugu pixka bat. Hau da, hiztunak sentitu dezakete ez dutela beharraina menderatzen hizkuntza erabili ahal izateko. Eta hori askotan gertatzen da hiztun berriekin galeseko testuinguruan haur askok esango dute, bueno, ez dut nahikoa ezagutzen behar bezain ondo hitz egiteko. Hau da adibidez haurrek esaten dituzten gauzak galesen. Hau da bere hizkuntzan esaten dute, baina itzulpena eskuinean agertzen da. Hau da jende askok begiratzen zaitu, ba, bueno, baina jakin beharko zenuke, baina ez zera ondo sentitzen, pentsatzen duzu gehiago hitz egin beharko zenukela, baina horrek zure konfiantzan eragiten du. Galesen jarraitzen du hitz egiten. Bueno, batzutan badut aukera hitz egiteko, baina batzutan ez zait gustatzen galesez hitz egitea, ze ez dut uste ondo egiten dudala. Eta haurrek ere askotan ze konparatu egiten dira elebakarrekin, hizkuntza horren elebakarrekin, eta ama hizkuntza dutenekin, eta pentsatzen dute desberdinak direla, eta sentitu dezakete, ba, bueno, gauzak ez direla bidezkoak, gauzak ez direla zuzenak beraientzat. Galesez jarraitzen du hitz egiten, Ond mae pobl sydd ddim yn siarad Cymraeg adra yn trio lot mwy a maen nhw'n yn y same achos maen nhw'n trio lot. A mae pobl sy'n siarad Cymraeg adra gallu gwneud well achos maen nhw already gwell, maen nhw ddim gorfod trio. So I think because the people who speak Welsh at home think they can speak better Welsh. Jendeak galesera hitz egiten dutenak etxean, ba, beraiek uste dute hobeto hitz egiten dutela. Hori da askotan haurrek duten pertzepzioa. Baina zaila da beste hizkuntza bat ikastea esaten dute haurrek, etxean ikasi ez duzunean. Beraz, saiatu egiten dira gainerakoek bezala hitz egiten, baina noski askoz ere zailagoa da ama hizkuntza ez dutenentzat. Etxean hitz egiten dutenek askoz hobeto hitz egiten dute, askoz esfortzu gutxiago dute, erraztasun hori dute etxean ikasi dutelako. Eta ondorioz, haurrek pentsamendu era askotakoak izan ditzakete beren gaitasunei buruz, eta askotan horrek eragotzi egiten die hizkuntza erabiltzea galesera kasu honetan. Eta estatistika honetan haurrek autoebaluazioa egin zuten bere galesera ezagutza mailan ikusten dugu haur horiek ingelesa hitz egiten den komunitatetik datozela lau eskualdetan eta haurrek esaten zuten beren gaitasunak hobeak zirela ingelesez eta ez galesez, eta Winedden diferentzia bat bazegoen, ze hor egin da oso politika interesa hizkuntza arloan. Beraz, ikus dezagun zer gertatzen den haur hauen erabileran. Orain aurkeztuko dizkizuedan datuak azterlan batetik datoz. 16 eskola aztertu genituen Gwynedd eskualde honetan. Gwynedd eskualdeak politika linguistiko elebiduna du eta hor murgiltzea oso goiz egiten da. Eta gero ingelesa erabiltzen dute aurrerago hezkuntza sisteman. Beraz, elkarrizketak egin genizkien irakasleei eskolen barruan eta datuak bildu genituen aurrekariei zegokienez. Ze hiztun ehuneko zeuden, zeintzuk hitz egiten zuten etxean galesera, gero ere aztertu genuen esate baterako genero aldagaia, baita ere ikusi genuen ze erabilera zegoen ikasgela barruan eta ikasgela kanpoan, baita ere ze erabilera soziala zuen hizkuntzak, zergatik erabakitzen zuten hauek erabiltzea galesera beren testuinguru sozialean edo ez. Baita ere datuak bildu genituen ikasgela barruan. Bai aurrekariak eta bai jokabidezkoak. Ikus dezagun nola erabiltzen den galesera ikasgelatik kanpo. Marra hauek guztiek zenbat eta ilunagoa izan kolorea orduan eta ingeles gehiago erabiltzen dute. Beraz, lehen marrak adierazten zuen galeseko haurrak non gurasoek galesera hitz egiten zuten. Erdialdean galesera eta ingelesa hitz egiten zen etxetan eta goian bakarrik ingelesa hitz egiten zen. Hemen argi eta garbi ikusten dugu noski zenbat eta ingeles gehiago hitz egin etxean, haur horiek gero eta gehiago erabiliko zutela ingelesa baita ere bere adiskideekin eskolako jolaslekuan. Harrigarriena izan zen, gainera, haur ehun portzentaje bat bazegoela galesa hitz egiten zen etxeetan, azkenean, konparatzen baldin badugu ingelesarekin, normalean askoz ere gehiago hitz egiten zuten ingelesez galeseraz baino. Emaitza antzekoak lortzen ditugu konparatzen dugunean familia hauetako zenbatek hitz egiten duten ingelesa antzeko datuak ditugu. Hau da, gurasoek galesera hitz egiten ez duten kasuetan, hemen ikusten dugu 79%ak elkarren artean jolas orduan ingelesez hitz egiten zutela, konparatzen baldin badugu 30%arekin non jadanik konstelazio handiagoa zegoen gales hiztunen aldetik. Baina benetan harritu gintuena izan zen haurrek ere ingelesez hitz egiten zutela irakasleekin, horrek harritu gintuen, ze ari gara ingurune elebidun batetaz. Eskola arloan non irakasleek galeseraz hitz egiten zieten haurren 37ak gehienak ingelesako etxeetatik zetozen, ingelesa ere hitz egiten zuten irakasleekin, nahiz eta haiek galeseraz hitz egin beraiekin. Beraz, hitz egin dezagun orain galeseraren erabilera sozialaz. Ikasgelan ze gertatzen zen eskola bitartean, eta benetan harritu gintuena izan zen oraindik ere ikasgelan tresna galesera zenean haurrek esaten zuten. Insistitu egiten zuten ingelesaren erabileran. Eta, bueno, hori ingeleseko klasean edo eskolan gertatu daiteke, baina aldeak zeudenez, beren jatorrien eta familien arabera, ez zen beti horrela gertatzen. Hemen berriz ikusten ditugu haietako gehiago ingelesez hitz egiten zutela, gurasoek galesa hitz egiten zutenean. Baina adiskideekin zer hizkuntzatan hitz egiten zuten? Bueno, hau lurralde zailagoa da. Ingelesez hitz egiten zuten lagunekin ere eskola barruan. Hau da, galesa tresna denean ari gara aipatzen. Hau da, 30 haur daudenean eskolan eta elkarren artean ingelesez ari direnean hitz egiten, planteatu beharra dago ze puntutaraino hau den murgiltze egoera bat. Hau da, haurra gales murgiltzea egiten ari da edo ingelesa. Zer egin dezakegu hori guztia ebazteko? Hemen ikusten ditugu ze ezberdintasun dauden jatorriaren arabera. Baita ere beste gauza interesgarri bat izan zen ikustea, mutilek joera gehiago dutela ingelesa hitz egiteko adiskideekin eskolan neskek baino. Neskek galesera gehiago hitz egiten zuten. Neskak normalean esanekoagoak izaten dira, eta horregatik neskek gehiago hitz egiten zuten galesera eta mutilek ingelesa. Hau benetan interesgarria iruditu zitzaigun. Mutilek hitz egiten zuten ingelesa bai jolaslekuan eta bai eskolan. Zer egin genezake beraz egoera hobetzeko? Ze nik eskola hauek bisitatu nituenean, benetan ikusten nituen ume batzuk egun osoan galeseko hitz bakar bat ere esaten zutenak. Beraz, ze aukera zuten haur horiek beren burua ingeleseraz aritzera emateko? Beraz, animatu egin behar genituen haur horiek galesera gehiago erabiltzera. Hemen ikusten dugu taula bat, hemen ikus dezakegu zenbat alditan hitz egiten zuten haurrek galeseraz eta ingelesez eskolan, bai irakasleekin eta bai beste haur batzuekin. Eta jakin nahi genuen haurrei nolabait animatu zitzaketen esaldi luzeagoak egitera, galesera erabiltzera. Irakasleak bai animatzen zituzten esaldi luzeak erabiltzera galeseraz, eta horrelako gauzak esaten zizkieten, esate baterako, zer egiten duzu jatekoa lortzeko? Hau da, erantzun luzeagoak lortzeko. Normalean etxe ingelesetik zetozenak irakasleari ingelesez erantzuten zioten. Eta hori gertatzen zenean, orduan normalean irakasleek erabiltzen zuten erabilera elebidun bat. Uzten zieten haurrei elkarrizketa bi hizkuntzetan egiten. Haiek galeseraz galdetu eta haurrak ingelesez erantzuten zuten. Haurrak ulertzen zuen galesera, baina ez ziren eroso sentitzen galeseraz erantzuten. Baina utzi egiten zieten ingelesez erantzuten. Eta nik uste dut sentiberatasun hori importantea dela. Baina horrek ez dio animatzen, ez du animatzen haurra galesera erabiltzera. Ikus dezagun orain ze interakzio dagoen haurren artean. Konparatu dugu baita ere zer egiten duten haurrek elkarren artean testuinguru hauetan. Eta hori guztia oso importantea da hizkuntzaren erabilera bultzatzeko orduan. Hemen berriz ere ikusten dugu proportzio altu batean haurrek batez ere ingeles etxetik zetozenak ikusten genuen ingelesez hitz egiten zutela elkarren artean. Beraz, gomendio asko atera ziren azterketa hauetatik. Horietako batzuk aztertzen ari ziren dagoeneko. Eta saiatu ginen ikusten zer ari ziren egiten beste toki batzuetan. Nire iritziz ikuspegi holistiko globala erabili behar dugu, datuak, metodologiak behar dugu,. Soziolinguisten laguntza behar dugu, linguisten laguntza behar dugu, irudi argiago bat izateko eta auzi hauei modu egokian ekiteko. Galesen gainera behar dugu, ikusi behar dugu ze teknikak egon daitezken haurren jokabidea aldatzeko eta haurren elkarren arteko jokabideak aldatzeko ere bai. Haurrak hizkuntza hori ikasten ari dira, elebidunak izatera iritsi daitezke, baina ze teknikak erabili galesera gehiago erabil dezaten haur horiek. Arazo bat dugu jadanik ikasgela barruan, eta ikasgela barruan egin behar genion aurre arazoari galesera erabil zezaten. Nik uste dut garrantzitsua dela haurrek ulertzea zer den erabilera egoki bat. Hau da, sentiberatasuna adierazi haurrei esan bai, diferentziak daudela hizkuntza batean eta besteren artean, eta batez ere hasierako fasetan beti aldeak egongo direla, bai hotsean, bai hizkuntzetan, hitzen artean, eta guri haurrek ematen zizkiguten erantzunen arabera konturatu ginen energia handia erabiltzen zutela, esaten erabiltzen ari ziren hiztegia ba ez zela egokia, ez zela zuzena, eta beraientzat hori arazo bat zela, ze galeseraz ahalegintzen zirenean esaldiak egiten ezin zutela egitura bera erabili, beraz hitzak ez zituztenean ingeleseko hitzak hartzen zituzten. Beraz kodeak aldatu beharrak ditugu eta ahalegindu behar dugu haurrak animatzen eta esaten modu egokian erabil dezaketela konplexurik gabe, baina hasieran ez daitezela urduritu ingelesetik hartu behar badituzte hainbat mailegu eta hainbat kalko egiten badituzte. Beraz, ikuspegi hori importantea da baita ere haurraren jokabidearen aldetik, eta hementxe utziko dut, eskerrik asko. Egia esan, pena pixka bat ere ematen du, moztea gure gonbidatuen hitza, baina horrelako formatoa aukeratu genuen honakoan. Ondoren Hestia Amorrostuk hitz egingo du. Hestia Amorrostu ezaguna da gure artean. Euskal Filologian lizentziatua da Deustuko Unibertsitatean eta hizkuntzalaritzan doktorea University of Southern Californian La Universidad de California. Gaur egun Deustuko Unibertsitateko hizkuntza moderno eta profesora de lenguas modernas de la Universidad de Deusto y también de vicedecana de profesorado. Hizkuntza modernoetako También eta euskal hizkuntza eta kulturako graduetan ematen ditu imparte clases en el grado de magisterio y también dentro de la didáctica de lenguas. Argitalpen hainbat Tiene egin ditu, infinidad de publicaciones baina, gai hauek lantzen ditu batez ere y sobre todo, desarrolla estos temas en sus publicaciones, análisis del discurso, sociolingüística, entre otros temas. Durante estos últimos años ha analizado la actitud de los nuevos hablantes del euskera con respecto a la lengua, junto con otros autores. Y acaba de publicar y estamos ya, podemos ofreceros ya un último los resultados de una última investigación que ha realizado Hestia Amorrortu sobre los nuevos hablantes, las actitudes y las conductas de los nuevos hablantes. Si lo queréis, en la entrada tenemos ejemplares de esta nueva obra de Hestia Amorrortu. Esti, tienes la palabra. Bai, eskerrik asko, Sí, muchas gracias. Buenas tardes a todos y a todas. Este es nuestro tema. Vamos a volver otra vez al tema del euskera, cómo activar a los nuevos jóvenes hablantes del euskera. A ber. Ez dakit honekin konponduko No sé si me voy a arreglar. Bai. Bueno, nire aurkezpen labur honetan, En esta breve presentación, nire aurkezpen honek bi atal izango ditu. Batetik, voy a desarrollarla en dos partes. Por una parte, voy a presentar algunos resultados de la investigación que he realizado. Bueno, no funciona, por lo visto. Bai, Sí, ahora sí. Voy a presentar una serie de resultados de la investigación que hemos realizado y hacia el fin de mi intervención voy a hacer una serie de propuestas que son muy interesantes porque no son nuestras de los investigadores que hemos participado, sino que son los resultados de un seminario que hemos hecho con distintos investigadores. Pero de eso hablaré al final de mi intervención. No sé qué sucede, no sé si puedo pasar. Se trata de la flecha? No. Bueno, no es cuestión del ordenador, vale. Bueno, ia, ikerketako metodologiari buruz bi gauza bakarrik. Dos apuntes en cuanto a la metodología para tener una idea de dónde provienen los datos. La investigación cuenta con un análisis cualitativo, trabajamos en grupos de debate y en conversaciones semidirigidas. Esta técnica la adoptamos porque queríamos que los participantes en la investigación, que los nuevos hablantes, es decir, contaran cuáles eran sus experiencias en cuanto al uso de la nueva lengua que habían aprendido. Partiendo de ahí, obtuvimos una serie de resultados que consideramos que eran muy importantes y así también decidimos analizar una serie de cuestiones de manera cuantitativa. Y los datos que voy a presentar aquí se refieren a los dos ámbitos, al cualitativo y al cuantitativo. Para nosotros, el nuevo hablante del euskera es aquella persona que ha aprendido el euskera fuera de la familia, pero aquí solamente analizamos a aquellos que tienen un nivel avanzado en el uso del euskera, un nivel óptimo. Los datos de dónde provienen geográficamente, bueno, este es el mapa sociolingüístico, y solamente para mostraros cuál es el contexto sociolingüístico, que es muy diverso y que hemos trabajado en muchísimas zonas. Bueno, ya acercándonos a nuestro tema concreto, lo que nosotros queremos saber es si los jóvenes, a la hora de realizar su inmersión lingüística, si aprenden el euskera. Hemos analizado a los jóvenes entre 18 y 26 años. Queremos saber si al hacer la inmersión se vuelven en hablantes activos y con qué dificultades se encuentran y con qué ventajas se encuentran para convertirse o a la hora de convertirse en hablantes activos del euskera. Antes de comenzar, quisiera aportar una serie de datos para mostrar que la mayoría de los jóvenes de entre 18 y 26 años, un 93% han aprendido en el modelo de inmersión. Pero lo que es significativo en este caso es que casi el 30% dijo que también lo había aprendido en la calle, porque se lo preguntamos, es decir, no solamente en su modelo de inmersión, sino también en la calle, y eso es muy importante porque está muy relacionado con el contexto sociolingüístico. Es más, muchos de ellos dijeron que también habían aprendido en el euskaltegi, es decir, en las escuelas externas. En cuanto al uso, porque ese es nuestro tema principal, la mayoría o la mitad de los jóvenes, el 50% nos dijo que habla más castellano que euskera y un 16% dijo que habla siempre castellano o casi siempre castellano. El resto podemos decir que hablan bastante euskera. A continuación, identificamos una serie de factores en cuanto a los factores que influyen en las experiencias de los nuevos hablantes. Por una parte, las posibilidades o las oportunidades que tienen para hablar euskera. Nosotros pensamos que es muy importante diferenciar el contexto sociolingüístico y las redes sociales, porque puede que estén en un contexto que no sea favorable, que esté en un contexto bastante castellano y también al contrario. Por tanto, diferenciamos tanto el contexto sociolingüístico como la red social. Otro factor también muy importante es el nivel de competencia que se adquiere, el nivel de competencia general, pero también. El tipo de competencia que adquiere, qué tipo de euskera aprende y qué tipo de euskera siente el nuevo hablante que tiene. Dicho de otra manera, si se siente a gusto con la competencia lingüística que tienen, si estos jóvenes piensan que responde o es suficiente para sus necesidades comunicativas. Esto es un factor muy importante que está además muy relacionado con el contexto sociolingüístico y con el proceso de aprendizaje. El tercer factor que quisiéramos subrayar es la conciencia, es decir, la conciencia con respecto al euskera, el valor que se le concede al euskera, la adhesión con respecto al euskera, la motivación para aprender euskera, pero también muy importante la actitud proactiva y reactiva, tenerla en cuenta, porque en algunos lugares, en algunas situaciones, la actitud reactiva es suficiente para utilizar euskera, pero en unos contextos difíciles, con muchos impedimentos y con pocas redes, la actitud proactiva es totalmente necesaria para crear oportunidades para el uso de la lengua. Y finalmente, otro concepto muy importante, en nuestra opinión, ha sido el del autoconcepto, es decir, la identidad lingüística, es decir, el ver que a consecuencia de todos los factores y relacionándolo con todos los factores, algunos nuevos hablantes sienten que son verdaderos hablantes, se sienten cómodos con su identidad lingüística, sienten que son verdaderos vascófonos, pero otros no se sienten tan legítimos a la hora de hablar euskera, y eso es algo muy efectivo. Vamos a hablar, por lo tanto, sobre el uso, que es el tema que nos ocupa, cómo conseguir nuevos hablantes activos. Bueno, euskera gutxi erabiltzen dutela esan ziguten hori, quienes nos decían que hablaban poco euskera, les preguntamos a qué se debía, a ver por qué hablaban poco en euskera. Bueno, erabili genituen galderak, ez da, azterketa kualitatibotik datoz, jakina. Utilizamos preguntas de un estudio cualitativo y en esta tabla podemos ver que la mayoría decían que estaban habituados a hablar en castellano. Casi el 100% decían que era así. También cerca del 100% decían que en su entorno no se hablaba. Algunos decían que porque los vascohablantes que les conocían no les hablaban en euskera. Decían, sí que hay gente que sabe hablar euskera, como yo, quizás algo mejor, pero no hablan en euskera. Hirutik batek gutxi gora behera, aipatu zuen, menos participantes dijeron que tenía que ver con el dialecto que hablaban, que sentían que también les faltaba destreza para poder hablar en euskera, que no hablaban, por ejemplo, el euskera coloquial, que se habla en la calle, o que sabían solamente euskera unificado, es decir, que no sabían hablar en el dialecto local. Datu, bueno, positibo bezala ikusten dugu, como dato positivo, que el hecho de no considerar el euskera como una lengua importante se mencionó por parte de muy pocos entrevistados. Ulertzen ez dutenentzat, bueno. Bestalde, faktore mesedegarriak ditugu, ezta? Hainbat eta hainbat gaztek Hay, por otra parte, algunos factores que favorecen el uso del euskera. Hay muchas personas que son nuevas hablantes y que hablan en euskera casi tanto como en castellano. Así que les preguntamos por qué hablas mucho en euskera y nos respondieron sobre todo Batetik, bizi nazen herriko teniendo en cuenta estos factores, decían que hablaban el dialecto que se hablaba en su zona y que lo dominaban. La mayoría vivían en un contexto muy vascohablante y por eso utilizaban mucho la lengua. También, y esa tiene que ver con la actitud proactiva, había quienes decían que aprovechaban cada oportunidad que tenían para hablar en euskera, que hablaban euskera en cada contexto que podían. Esto lo respondían el 76% de las personas que hablaban mucho en euskera. Luego, también está el tema de las aptitudes o las capacidades, y algunos decían que les resultaba fácil hablar en euskera o que tenían un nivel bueno de euskera. Había también quienes tenían una red que utilizaba el euskera y que por eso utilizaban el euskera en el día a día. asko hitz egiten Y también había quienes decían que hablaban mucho en euskera porque en el pueblo en el que vivían hablaban mucho euskera. Bueno, nahikotxo, ez dira Hemos podido comprobar que hay muchas personas que saben euskera y sin embargo no viven en contextos en los que se habla euskera. Bueno, apur bat laburbiltzeko esandakoa, lau A modo de resumen, tenemos cuatro factores, las oportunidades de uso, baina bai hitz egin nahi dut oso labur, gaitasuna, sobre lo que no me voy a extender más. Luego estarían la competencia, la conciencia y el autoconcepto. Gaitasunari buruz En cuanto a la competencia, no me estoy refiriendo a la adquisición de una competencia lingüística, no me estoy preguntando si neutralizan el ergativo y el absolutivo, no me refiero a esto. Moduan, gure, gaitasuna, Como ya decía antes, cuando hablo de competencia me refiero a qué tipo de competencias que tienen, qué tipo de capacidades tienen. Distinguimos aquí sobre todo tres elementos que son los que ellos mismos mencionan. Por una parte, la fluidez a la hora de hablar una lengua, la facilidad para hablarla, la capacidad de estar utilizando diferentes registros, sobre todo la capacidad de utilizar un registro coloquial y también saber hablar el dialecto local. Eta hau apur bat erakusteko haiku bat ekarri dut, mutil baten hay una cita que quería berak ze esaten duen bere euskerari buruz eta bere esperientziari Es de un chico joven que decía que a él le gustaría hablar un euskera de un sitio, que le da igual de dónde, que le gustaría hablar un euskera de un sitio, hablar con sus amigos en euskera y hablar sin vergüenza en euskera. Para esta persona, su contexto era el de una zona en la que no se habla mucho euskera, y lo que él sentía era que no quería sonar cuando hablaba a un euskaldun tan unificado, porque se sentía avergonzado porque no era capaz de hablar el euskera de la zona. Este es un discurso no legitimador que está bastante extendido. Bueno, orduan kontu hau oso inportantea zela ikusita, viendo que esta cuestión era importante, pasamos al estudio cuantitativo y les preguntamos a ver hasta qué punto estaban a gusto con su nivel de euskera. La mayoría respondieron que estaban bastante a gusto, lo cual es motivo de alegría. La mayoría se ubican entre ese muy a gusto o bastante a gusto. Sin embargo, tenemos un 22% aproximadamente que se ubica entre un no muy a gusto y para nada a gusto. Esto no son personas que no sean capaces de hablar en euskera, sino que son personas que son capaces, pero no tienen quizás unas competencias muy avanzadas. Hay otro factor importante que es el de la conciencia. Como decía antes, cuando hablamos de conciencia nos referimos a ese valor que se le da al euskera, a la adhesión, al compromiso, a la motivación para hablar en euskera, que hemos visto. Estos jóvenes no han decidido aprender euskera, han sido sus padres quienes han decidido que participen quizás en modelos de inmersión, en modelo D, y no han reflexionado en torno a este tema de la conciencia. A menudo les hemos preguntado por qué creen que sus padres les matricularon en un modelo D y no sabían respondernos. Es algo que no se han planteado. Algunos jóvenes sí que muestran discursos políticamente muy correctos, pero se percibe que no han reflexionado en torno a esto. Esgrimen argumentos como cuanto más lenguajes hables mejor, si hablas dos idiomas con el mismo nivel, pues mejor. Y también utilizan el discurso de la no imposición a menudo, pero lo que percibimos es que quienes utilizan este tipo de discursos realmente no han reflexionado en torno a estos temas. La tercera idea que quería destacar relacionada con la conciencia es el tema de la conciencia de su valor instrumental. Los jóvenes en su mayoría son conscientes de que tienen un valor instrumental, cada vez tienen un valor instrumental mayor y el hecho de que haya una percepción de su valor indica que su valor ha crecido. Y por supuesto que no hay solamente un valor instrumental, pero el valor instrumental también Hay que reconocerlo, es importante. Eta orain, azken faktorera, aipatu nahi dudan azken faktorera pasatuko naiz, hizkuntza identitatea. Que es el de la identidad lingüística. Bueno, faktore hau, egia esan da, Este factor, hau, apur bat, ez genuen espero. A decir verdad, era un factor que no esperábamos encontrarnos. No estaba contemplado en nuestras hipótesis iniciales, pero cuando tuvimos las reuniones de los grupos de debate, ya desde la primera reunión, nos dimos cuenta de que los jóvenes, y no solo los jóvenes, tienen muchas ganas de hablar sobre la identidad lingüística. Y comenzaron a hablar con esas etiquetas que se suelen utilizar en la sociedad. Soy euskaldun zaharra o nativo, soy euskaldun berria o acabo de aprender a hablar euskera por esto y por lo otro, soy euskaldun. Pudimos ver cómo había un interés en hablar sobre esto. Son muy pocas personas las que se consideran euskaldun zaharras o personas nativas. La ideología de la lengua materna está muy, muy arraigada. Hay personas que empiezan a escolarizarse a una edad muy temprana. Hay quienes acuden al colegio con 2 años, hay quienes ya empiezan la guardería con 5 meses. Y aún así no hay una conciencia de que sean hablantes nativos. Lo que también percibimos es que muchos de los jóvenes que participaban en modelos de inmersión decían que eran euskaldun berris, es decir, que eran euskaldun berris porque no era su lengua madre, su lengua materna. Y a esto le llamamos el discurso de me falta. Me falta esto, me falta lo otro, ¿no? Y sentíamos que ellos mismos percibían una falta de legitimación. Los porcentajes están aquí a la izquierda, en esta tabla. Y hay también otra identidad lingüística que es muy interesante. Me avisan de que me quedan solo 5 minutos, voy terminando. Por lo tanto, hay otra identidad muy interesante que es la de euskaldun, es decir, la de vasco hablante. Dicen, no soy ni euskaldun berri ni euskaldun zahar, yo simplemente soy euskaldun o vasco hablante. Estas personas tienen una buena competencia, una facilidad para hablar en euskera, tienen recursos lingüísticos informales, tienen oportunidades de utilizar la lengua y además son capaces de hablar en el euskera de la zona. Bueno, orain 5 minutu edo lau terdi. Bueno, en estos 4 minutos y medio que me quedan, rápidamente hablaré del seminario con los agentes que celebramos en Bilbao. Ahora no los puedo mencionar porque me falta el tiempo, pero teníamos como objetivo, por una parte, contrastar los resultados de nuestros estudios y además el reflexionar de una forma compartida con sobre diferentes formas de activar a los nuevos hablantes jóvenes. Y pudimos plantearnos qué tipo de iniciativas funcionan, cuáles no, qué vías podíamos abrir. Fue un seminario para recoger propuestas. Fue muy enriquecedor, recibimos muchísimas ideas y simplemente voy a destacar algunas. Quizás sean generales, pero tenían que ver con precisamente el valorar a los nuevos hablantes. Esto es algo que creo que nadie cuestiona. También había un consenso total en torno a la importancia de escuchar a los jóvenes, darles protagonismo. Ahí también había un consenso total. No son ideas nuevas, además. Quizás para mí fue más nuevo algo que se mencionó en más de una ocasión y por parte de más de un agente. Y era que en las acciones y en los eventos que se llevan a cabo con los jóvenes deben ser acciones significativas para ellos, vinculadas a las emociones. Se hablaba de emociones una y otra vez, de esa vinculación con la emoción, con lo emocional. Y muchos agentes decían que antes se utilizaban discursos de concienciación que ya no funcionan. Antes se utilizaban discursos como, bueno, habla en euskera, si no el euskera se va a perder, el euskera es lo que nos hace vascos. Y algunos agentes decían que eso ya no funciona con los jóvenes y que lo que están ahora poniendo en práctica es precisamente el recurrir a la emoción, al aspecto emocional, planteándoles como qué es para ti el euskera, cómo has vivido esto, cómo has vivido lo otro. Eso me pareció de lo más innovador. Da eremu ez formaletan jarrera preskribatzaileak ekidin behar Otra cuestión que se propuso fue precisamente el evitar las posturas que prescriben en los espacios no formales, es decir, que se juegue con la lengua. Si no cumplen estrictamente las normas de la gramática, pues bueno, darse cuenta de que eso tampoco es el fin del mundo. Y finalmente también había otra propuesta que tenía bastante consenso, que era el tema de evitar esas etiquetas de Euskaldun berri, Euskaldun zahar a un nivel social, porque son perjudiciales. Había unas propuestas más concretas en los centros educativos. Ya se ha dicho mucho sobre esto hoy. Simplemente quisiera añadir que se planteaba que había que volver a plantearse cómo se imparte una lengua, cómo se enseña, qué competencias se enseñan, y concretamente se hablaba de la oralidad, de la importancia de enseñar la oralidad, que es algo que apenas se trabaja en la educación formal. También se hablaba de la necesidad de hacer una planificación lingüística, establecer objetivos lingüísticos para las actividades de ocio, para las actividades deportivas, y aquí hay una implicación de muchas personas y por eso es necesario que haya una planificación lingüística. No es necesario decir, o sea, no es suficiente con decir, bueno, vamos a hacer fútbol en euskera, hace falta planificar. Y también en torno a los medios de comunicación y las redes sociales, muchos planteaban la necesidad de que haya productos hechos por jóvenes para jóvenes. Que hay mucho que hacer tanto en televisión como en otros medios. Hay una carencia de productos atractivos para jóvenes y las redes sociales y las nuevas tecnologías brindan oportunidades que se deberían aprovechar. Y con esto termino. Muchas gracias. Eskerrik asko, Esti. Bueno, eskerrik asko. Muchas gracias, Esti. Seguramente, en torno a cada estudio tendríamos motivos para pasarnos mucho más tiempo, pero quisiéramos daros la palabra. Tenemos ya algunas preguntas recogidas, pero sí que yo, pidiéndole permiso a Pilar, quisiera plantearos una pregunta. Y quisiera pasar del contexto particular al contexto europeo. Es decir, tenemos la impresión de que estos nuevos hablantes jóvenes tienen algo en común en estas diferentes comunidades lingüísticas. Hay características comunes. Nos imaginamos a unos jóvenes europeos modernos que viven en un mundo globalizado, que están habituados a utilizar Internet, que están habituados a viajar. Si tenemos en cuenta estos estudios y si hacemos una aproximación superficial, sin entrar en detalles, se podría decir que hay una idea, dos ideas que sean compartidas. Es decir, la comunidad está hablando, los hablantes están cambiando. Sin embargo, hay similitud entre las diferentes comunidades lingüísticas. ¿Se podría plantear algo similar dentro de este contexto europeo? Si quieres, lanzo yo. Venga, venga, ya. Yo creo que sí, que has identificado un aspecto bastante común. Bai, uste dut identifikatu duzula alderdi nahiko komuna azterlan guztietan ikusi dena. Eta hain zuzen ere adin bat dugunok eta gogoratzen ditugunak hasierako normalizazio programa horiek ez genuen espero gauzak horrela joango zirenik. Batez ere globalizazioari dagokionez, aniztasunari dagokionez eta Europan sartzeari dagokionez. No, Europa es muy importante, yo creo, pero yo la Europa ya lo veo un poco como un contexto local casi, ¿no? Y tan local es que casi que los chicos ya no hablan de ello, es que está clarísimo. Eta argi dago dagoeneko ez da aipatzen ere ez, ezta euskeraz hitz egingo dute, gaztelaniaz, ingelesaz. Y yo creo que sí que es verdad que la política lingüística y nuestros diálogos con esta gente tenemos que tener esto muy claro. Que Eta hau oso kontuan izan behar dugu. Va a ser una parte de su historia. Euskera, katalana, galesa haien historiaren parte bat izango da. Ez dira beti lurraldean izango, egoten badira ere harremana izango dute. Bestelako komunitateetako eta ezaugarrietako pertsonekin. Sí que nos gustaría que hablasen en galés en el patio, que hablasen en catalán, algo, pero la única manera de conseguirlo sería coger los galesohablantes puros y hacerles una escuela para ellos. Y esto no lo podemos hacer. Ezin dugu egin adibidez, galesera soilik hitz egiten dutenentzako zentro bat, ezta? Aniztasuna delako ezaugarri bat. Ezin dugu isolatu. Alguno, Esti? Bai, nik, bueno, ados nago, Joan, eta zuk ere esan duzunarekin, ezta? Nik uste dut orain gazteek bizi duten errealitatea asko aldatu dala, ikaragarri aldatu dala, eta seguruenik Euskal Herriko gazteak hurbilago daude galeseko, edo Katalunia edo Europako beste edozein lekutako gazteengandik, euren gurasoengandik baino, ezta? Eta orain, bueno, ba, pasatu gara apur bat errealitatea nahiko sinplea, bueno, monokolor, ez dakit, oso berdintsua izatetik, ba, orain oso aukera asko eukitera, ezta? Euren gurasoek, ba, hizkuntza bat izan dute edo hizkuntza bi, euren herrian bizi izan dira beti, eta gazteak berriz, identitate oso nabaria izan dute, oso argia, eta ganera, komunidadeko, bueno, edo taldeko, ba, gehienek bezalakoa, ezta? Orain gazteentzako, ba, aukera askoz ere gehiago dago, ezta? Aniztasuna maila guztietan dago, euren identitateak anitzagoak dira, konplexuagoak dira, hizkuntza baliabide askoz ere gehiago daukate, hizkuntza gehiago dakitelako, maila ezberdinan izanda ere, asko mugitzen dira, eta hor, aldaketa handia dago. Bai. Hitza nahi duzu? Bestela baditugu galdera gehiago, Bai. Momentutzat. Yeah, okay, I'll just add one or two things. I think one thing that's clearly in common across, Bai, gauza pare bat all the daude gauza komunak is the opportunities to be able to egoera speak the hauetan. language in the greater community. Horietako bat da minority or minoritized languages. So hizkuntzak obviously, hitz unless you egiteko live in aukera, a Basque-speaking hizkuntza community or a gutxituei, eremu urriko hizkuntzei buruz hitz egiten ari gara. Euskal Herrian, galesen, hizkuntza horiek hitz egiteko aukera gehiago dago. Baina leku batzuetan hitz egiteko aukera hori ere arazoa izan daiteke eta puntu hori ere aipatu beharra dago. Baita ere jarrerak, jarrera negatiboak, nork bere gaitasunei buruz dituen, horiek ahaztu egin behar ditugu. Norberak hitz egin behar du duen mailan. Dela, baina, Bai, ez daukagu denbora. bai, oso garrantzi handikoa, Pilar. Bai, ba, denetariko galderak izan ditugu, batzuk orokorrak, beste batzuk gehiago fokalizatu egiten ziren emandako azalpenetan eta eredu desberdinetan, saiatuko naiz nola edo hala ahal dudana behintzat jasotzen eta zuei ere helarazten, eta oso lotuta dago, jaso dugun lehendabiziko gogoeta edo galdera oso lotuta dago aipatzen ari ginen gaiarekin. Mundu aldatu egin da, mundu globalizatu eta desberdin batean bizi gara. Egin dezagun galdera, behar bada gazteek badute hizkuntzarekiko konpromisoa, baino beste gako batzuetan garatu egiten dela alegia, ezta? Eta esaten dutena da, baliteke konpromiso hori desberdin izatea, beste gako horietan mugitzea eta behar bada geure belaunalditik begiratuta konpromisu eskasagoa esaten diogu horri, nahiz eta konpromisoa izan, baino desberdina. Bai. Bai, nik esango nuke baietz. Ez da batez ere, ez dakit euskararen testuinguruan, ez dakit beste testuingurutan hitz egiten da, baina, euskararen testuinguruan askotan esaten da gazteek ez daukate konpromisorik edo, bueno, ez daukate, a ber, gazteek, oraingo gazteek ez dute bizi izan guk 70garren hamarkadan bizi izan genuna, hori argi dago, ez da? Ez dute bizi izan, eta orain beste garai batekoa dira. Eta konpromiso mota hori Ez dute, baina konpromisoa erakusten dute hartzen dituzten erabaki askotan jarrera proaktiboa erakusten dute, konpromiso maila ezberdinak egon daitezke eta mota oso ezberdinak, ezta? Orduan nik uste dut bai, hori kontuan hartu beharreko kontua dela. Bai. Badaukagu beste galdera bat, kasu honetan galeseko ereduari dagokiona, eta galdetzen digute eskolan galesez ikasi duten eremu ez galesdunen ikasleek nolako atxikimendua duten hizkuntzarekin. Hau da, ikasi egin dute eskolan galesera, eremu horretan edo beren ingurua ez da hizkuntza horretakoa, eremu ez galesdunean, ez galesduneko kideak dira, eta galdetzen da ia ze atxikimendu mota duten hizkuntzarekiko, ia hizkuntza erabiltzen duten egunerokoan, ala eskola hizkuntza den beraientzat. Ez dakit, azaltzen edo. I think it depends on the region. There are some regions Ba, that are highly eskualdearen arabera. anglicized, but there are Eskualde batzuetan ingelesa asko erabiltzen da. Gurasoek erabakitzen dute, galesa hitz egingo dueneko eskola batean matrikulatzea seme-alabak pozik joaten dira, baina uste dute haien inguruko hiztunekin duela zerikusia. The same-minded children who don't see the point. Adibidez, They see it only as the, hizkuntzarekiko inolako interesik ez baldin badute, ez dute hitz egingo hizkuntza hori eskolatik kanpo. instruction during the day. It's not seen as a communicative tool Eta batzuetan ez dute motivazioa komunikatzeko ikasgelatik kanpo behartu egiten dituztelako, ezta? Patroi hori nahiko orokortuta dago. lotuta dago jaso dugun beste zerbait, ezta? Batzutan, bueno, ba, aurre emanez hori izan zitekeela erantzuna edo nola jorratu daitezken emozioak eta bestelako motivazioak, ezta? Eskolak ematen ez duen parte hori. Bai, nik erantzuteko. Bueno, egia esan da, interesa daukanak idazten badit, emango diot beste baten izena. Esan nahi dut, ni ez naz aditua horretan, Uste dut emozioen gaia oso importantea dala. Ikerketa mailan ere interesa, ba, bai, jorratu dut, emozioen papera uste dut oso importantea dela, baina zehatz mehatz ekimen egin emozioekin lotua, hori eragileek txibatu zidaten. Osea, esan nahi dut hori ez da, eta hor bai, aipatu zituzten praktika batzuk, benetan praktika onak eta oso interesgarriak ematen dituztenak, baina nahiagoko nuke eurek azaltzea eta ez nik. Eta azken galdera izango da, aprobetxatuko dut, txartel bakar batean 5 galdera eman dizkiat eta ia nola sartzen dudan. Hau kasu batean, beste bidetik ere iritsitako beste galderaren gainean sartuko dut, izan ere bestelako eragileen zeregina aipatzen da. Eskola askoa aipatu da, bistan da arratsalde hontako gai nagusia hori izan, baino galdetzen zaigu ia zein den beste eragile kultural eta sozialen zeregina hizkuntzaren erabilera hori sustatzeko eta nola, egin dezaketen bat hizkuntza hiztun hauen, hizkuntza ohituretan, eragin ahal izateko. Aipatzen dituzte eragile kulturalak, artistikoak, eta bada beste galdera bat zehatz mehatz aipatu da horren inguruan, zein da hedabide publikoen, parte hartzea edo, honetan. Zein izan daitekeen hedabide publikoek, what's the role of the public media in engaging new young speakers of minority languages? Zein izan daitekeen, hedabide publikoen papera? Sí, no sé, igual puedo contestar. A ver, yo creo la pregunta la encuentro muy interesante porque sí que hay una tradición en Bai, nuestro galdera ámbito interesgarria de da. intentar solucionar todo a través de la escuela. De hecho, Eta no badago solo temas de lengua, sino tradizio temas de bat, ez da. educación, de relaciones de género, cualquier problema social. Y los maestros ya se quejan, al menos en Cataluña, no sé aquí, pero se quejan de que se les echan todos los problemas para solucionar. Eta Y, askotan, en fin, yo creo que sí eskoletatik kexatzen dira, esaten arazo guztiak haiei egozten zaizkiela eta haiei konpontzeko eskatzen zaiela. Y especialmente en el País Vasco, Eta uste dut Euskal Herrian soziolinguistika klusterrak eta beste hainbat eragilek lan handia egin dutela. Katalunian adibidez badugu oraindik zer ikasi testuinguru horretatik. Yo solo no diría solo el campo artístico, sino el campo empresarial, porque incluso yo, Beraz, nik gehiago esango nuke eta hitz egingo nuke ere enpresen eremuari buruz. Sí que podemos trabajar mucho con el profesorado, Ikastetxeetan lan handia egin dezakegulako irakasleekin, baina haurrak ez dira tuntunak, gazteak ez dira tuntunak, eta lo que invierten en unas cosas o en las otras, erabakitzen dutenean, zertan inbertitu edo ez, oinarritzen dira haiek ikusten duten horretan. Enpresa baldin badituzte, beraien gizarte erantzukizuneko korporazioaren gizarte erantzukizunean hizkuntzarekin lotutako zerbait, orduan ikusiko dute, ez da, katalanarekin lan eremuan gertatzen den bezala. Uste dut hori oso garrantzitsua dela, eta uste gai hau ez dela soilik kultura sailarena, sail guztiena baizik. Beste zerbait erantsi nahi baldin baduzue, honen inguruan. Eta ez baldin bada... Sí, yo también quería también dar apoyo un poco al comentario que ha hecho Enjli sobre el tema Nik de la ere nahiko nuke aipatu gramatika eta hizkuntza zuzentasunari buruzko zerbait Enjlik esan duenaren haritik badago sektore bat oso garrantzitsua, oso kezkatuta dagoena hizkuntzaren egituren zaintzarekin, hizkuntzaren kalitatearekin, eta hemen nik uste badugula gatazka delikatu bat. Porque hemos de solucionar, no sé si se puede solucionar, la narrativa de qué es lo que Konpondu behar dugulako egiten ari garenaren narratiba. Zergatik egiten ari garen egiten ari garena katalana, galesera euskara hitz egiten dugunean. Zertarako ari gara iraganeko zerbait berreskuratzeko edo gaur egun bizi garen bizitzen ari garen zerbait bizitzeko, uste dut hor lehentasunak ezarri beharko ditugula. Hay algunas cosas que también los académicos tendríamos que intentar entender, por ejemplo, eta akademiatik ere gauza batzuk ulertzen saiatu beharko ginateke, eta New Yorken ikasketa hispanikoak ikasten zituzten batzuekin, hitz egiten genuen ez, desprogramatu egin behar zirela ikasleak denek gaztelania gaizki hitz egiten zutela ziotelako hona etortzen zirenean. Eta uste dut hori badela arazo estruktural bat, hizkuntza guztiei eragiten diena, eta uste dut honek agerian jartzen duela oso argi ez daukagun arazo bat. Ba, lan egin beharko dugu horren gainean eta horrekin, zalantzarik gabe, esan gabe doalako, hiztun horiek aktibo bihurtzea badela, aniztasunari, bidea irekitzea hori gabe nekez egin ahal izango dugulako aurrera. Mila esker, arratsaldeko hezkuntzaren inguruko, gogoeta interesgarri horiek guztiak biribiltzeko eskaini diguzuen aukerarengatik eta begi puntua jartzeagatik jarri behar den tokian. Eskerrik asko, txaloa eskatzen dizuet beraientzat. Mila esker. Eta gaurkoa hemen utziko dugu, utzidazue bakar bakarrik gogoratzen bihar goizeko 9:00 hemen izango garela, jarraituko dugula entzuten, seguru sortuko direlako gai gehiago honen inguruan. Besterik gabe esango dizuet, ia 184 erabiltzaile aktibo izan ditugula Twitterren ere, ez bakarrik hemen izan zaretenok, hortik kanpora ere izan direlako, honen inguruan hitz egiten, 809 tweet, izan direla lehen egunean ikusiko dugu, eta hori bai garrantzitsua dela euskeraz, gaztelaniaz, ingelesez, gaelikoz, katalanez, galegoz eta frantsesez ibili garela hizketan, izan garela hizketan egun osoan zehar, eta horrek 2 milioi erabiltzaile posibleengana iristeko aukera eman digula. Gure txikian de llegar a 2 millones de usuarios posibles. Jarraitzea proposatzen Y, dizuet biharko os propongo que nos sigáis también mañana, porque estaremos hablando en lenguas minoritarias, pero no somos pocos, somos muchos los que estamos aquí hablando. Continuamos mañana a las 9 de la mañana. Trataremos otras perspectivas relacionadas con la pluralidad lingüística o diversidad lingüística, que es el tema que nos ocupa estos días. Os esperamos aquí mañana puntuales. Muchas gracias. Mm.